bete dute basura, nork eraiki zuen. Liburuetan errege izenik baizik ez da geri. Errege garraiote zituzten harritzat handiok. Eta hainbatetan porrokatua izan zen Babilonia. Nor jaso zuen beste hainbestetan. Lima distirantura eraiki zuten langileak, zetxetan bizi ote ziren. Txinako arretxia bukatu zen iluntzean, nora jo zuten arginek. Roma bikainura garaitzarkuz betzerik, nor kaltzatu zituen, nortzuk menperatu zituzten Zesarrek. Hain ospetsua zen Bizantzio jauregiz besterik ezote zuen bertako jendearentzat. Legiazko Atlantidan bere bat itxasoak irentzi zuen. Gauean biztanleak ito zorian, oiukari zitzaizkien esklaboi laguntza eske. Oiukari zitzaizkien esklaboi laguntza eske. Alejandro gazteak India irabazi zuen, berak bakarrikote. Zesarrek galoak irabazi, ez ote zuen berarekin sukaldari bat bederen. Felipe Espainiakoak nearegin omen zuen, Aramala urperatu zenean.
ote zuen beste inork negarrik egin. Ez ote zuen beste inork negarrik egin. Eriko bigarrenak 7 urteko gerra irabazi, nork beste zuen irabazi. Garaitza bat horri alde bakoitzean, nortzuk atondu zituzten garaitza banketean. 10 urtez behin gizon haundi bat nok ordaintzen zituen haren gaztuak. Zenbat historia, hainbat galdera, historiak bezain bat galdera. Zenbat historiak, zenbat galdera, zenbat historiak, hainbat galdera. Zenbat historia, zenbat galdera, zenbat historia, hainbat galdera. Zenbat historia, zenbat galdera. Zeideien senera nahieriena, aneiek horieriena, batna neieneko. Zeiden niara da, adeien zeiena. Neikini biaia